Usadioarekin jarraituz eta Izaro Irraren jabetzaren aitzakiarekin tradizioa eta festak biak uztartu dira Madalen egunez, Bermeon, Elantxoben eta Mundakan. Aurten Juanjo berezia hartua, bermeotarraren teia berezia botada urpera Izaro parean eta Bermeoko kankinkabara txistulari taldeko Ramon Garaizar izan dute gogoan. Urtero, zita honetara faltabarik etortzen zena. Bermeon, hasi da Madalen eguneko ospakizuna. Idurre bidegurenek jai berezi honen handitasuna nabarmendu du Goiko plazan. Ongi etorri gaur Madalen egune, egun berezi ze bermiotarrantzat eta nik esango lekidot Urdaibai guztizentzat bai. Bereziz edaz, azkenien horrenbeste mendetan urtez urte Izaro geurie dela esati eta Bermeoko mugako horraino heltzen dizela esatie, nik uste dut kuriosu edala eta horrek berezitzen dauela, ezta. Aparte jai egun importante bat, holako tradizio bat mantentzie urtez urte, jai berezi bihurtzen dago, ezta. Honek erakusten dauzkube bai, nik esango lekidot bermiotarrak dakun, geure herrizegaz dakun loturie eta hori sentimentue geurie dela esatiena, ezta? Horrek, arrotasune bai, herritarrak dakune geure herrizekiko bai adierazten dau, eta ni pentsen dut gaurko egunien hori intzertu itzen dela, ezta? Zeharro gauzen geure herrizegaz zenbat guretzagun, eta azkenien maite dugune bakarrik zaintzen dakigu, eta beraz, hau nik uste dut oso positibo edala. Geure herrize zaintzeko danon artien eta honek erakusten dago hori, zenbat maite dugun gure herrize. Bestalde batetik, egun bereziz edabe bai, Ramon Garaizar oindala oso itxi gaitzu, eta bera goguen izango dugu, azkenien txistulari taldeko kide izan da, urte askotan beragaz igaro izan dugu Madalen egune, ganera udal langile izan da, eta gaur beran utzunie nabarmena izango da. Egun bereziz ebe bai, ze gaur teia berezi bet bai jaurtiko duguan Izaron, teile Juanjo berezi hartuak egin dau, egiz ezan eskerrak emoteko da Juanjori, okidauen iniziatibie, eta batez be, bermiotarran eskure holan itzitzeko teile ez da, beran arte lan bat izango dugu gaur lagun, eta peni emoten dauen arren, Izaro parien botako dugu Juanjo kalan eskatute, eta Juanjori eskerrak. Eta azkenik, disfruteteko mundu guztizek, hemen Lurdes be geugaz dauz, azken urtietan pentsa dugu, jai egun hau bakoitza bizi dau aldauen moduen, edo gure dauen moduen, ekintza ofizialatan parte hartzie udal korporazioegaz batera pentsaren dugu jaize bizitzeko beste erabat dala, eta azken urtietan herritarrak gure dauienak aukeri eukitzen dabe, sosketa bat eitzen da, Lurdes izan da urten sosketa horren irabazlietariko bat, eta Lurdesek be geugaz batera, era diferentien biziko dau geurre Madalen egune, eta hori, espero dugule mundu guztizek ondo pasatie, disfruteko egune da, humorez bizi dugu ganera bermiotarrak, nik uste dut gaurko egune era berezi baten bizi dugula be bai, ez dakitze kreselan eragina dan edo zer dan, egun hau era berezi baten bizi dugu, eta betiko moduen alkar errespetatu, bakoitza beran buruen jaue da, eta alkar errespetatuz pentsaren dut jaizek era eder baten biziko dugule eta ondo pasakule. Bermeoko itoginak eta mugak Izarora heltzen direla aldarrikatzeko, udalbatza Goiko plazatik abiatu da portura arte, eta ibilbide egin du. Bertan, egaluze untzian sartu dira agintariak. Bermeotarren agurrak jasoz. Tartean ikusi ditugu, idurre bideguren Bermeoko alkatea, Bermeoko udaleko kideak, Peio Urizar Eusko Alkartasunako agintaria, Josu Erkoreka Jaurlaritzako boseramailea, EAJ-ko Itxaso Atutxa, Unai Rementeria Bizkaiko aldun nagusia, edo Aitor Egurrola Mundakako alkateona. Beste agintari politiko batzuekin batera. Itxaso zabalean jada, hauxe izan da momentu berezia urtero bezala. Izaro, Irlan, Ikurriña eta Bermeoko bandera jarri dituzte, ostean, idurre, bideguren eta teiaren txanda izan da. Jaiak eta tradizioak Elantxoben izan du jarraipena, bertan Elantxobeko alkateak aginte makila pasadio idurre bideguren Bermeoko alkateari,
eta jaiak Goiko plazan izan du jarraipena eta frontoiko dantzak izan dira nagusi.